Sí, venga. Vamos. Ya. Hemen. Emea barraku! Hemen, hainbeste espiritu ez dakize, baina hemen suertea jarri diguna Jonas, gaur ze. A ber, duendecita. Eta gasolina. Ez, nik gaur indetolako hori zela zara, no? Ni lagunduta, con mis sons. Ondo hartu naute, hasierako tratua eskertu duten iristea, eta gero hori, nabaritzen da ez nagola hasieratik ere bai, baina ondo. Falta zitzaiguna, eskalatze eta ibiltzen bali bada, apropos. Mikel Goñi, ez dakit, beti pentsatu bastante astonputz, handitxua zela, eta bastante ondo dago behingoz, lasai, eta ondo ematen du ekipoa. Ondo gauden bitartean, gero gaizki gaudela ikusi bezko da. Zer da izateo? Tonteritan? Bainu eta bai. Ezko egunen ondo, azkeneko egunotan nahiko, ez dakit, protagonista xamarra eta kamera bilatzen denbora gehi pasatzen du. Hori, badu puntu bat, igual batzutan esango niokela lasai, baina bueno, hemen bakoitza den bezalakoa da eta denak ulertu behar dugu nola geren. Tonteri gehiagi, kotxean ere hor goputza teitzen eta ez dakit. Gauz bada, animatzea eta risa egitea eta hori da beste gauza.